Azalduko duzku igual lehenengo Sabinek, ez da? Zemat, errotaren pizkatxo bat, historioa, ez, Sabin? Bai, Zehar hori ere, errota asko daude eta gainera ultura bat dago zehar hori, nire herri sentitzen da betinu Arantxa, egiten da ibilbide bat, eta zer hori, urtero gainera, eta dauka, bueno, oso jente asko apuntatzen da ibilbide hori egitera, eta da, lehen aintzinako errotak ikustera, bale? Ibilbide bat egiten da. Orduan, ez dakit larrabetxura egiten badozue, ez? Nigo horatzen hain, nire aitek esate usten, bere baserritik, oso urrun bizitzen zan, ze baserri bizitzen zan, joaten zala errotaraino oinez, bale? Bueno, orain, Sabinek esalduko duzku pizkatxo bat, errotari buruzko gauza, bale? Bueno, azteko, larrabetzun 10 errota baino gehiago zeuden garai baten. Burdinolak ere 4 ziren, eta burdinola bakotxak bazeukan bere errota. Burdinola badakizu zer den? Ez. Burdina egiten den fabrika. Goiko hola, burdinola zen. Hau, burdinola zen, hau ere, baina hemen ez zen burdina egiten. Hemen egiten ziren armak, 16. mendean. Armak burdinezko. Burdinezko, noski. Burdina, sarrekolatik edo goikolatik ekarri, eta hemen armak egiten ziren. Eta gero, 17. mendean, 1756an edo, egin zuten errota, hemen. Burdinola zen tokian egin zuten errota. Eta etxe bizitza be bai. Errota erabiliko zuenak, bertan bizitzeko. Errotaren ondoan, etxe bizitza. Eta hau errota, hau burdinola, hasieran zen Larrabetzuko aberatzenaren jabetza. Zugastitarra. Zugastitarra bat eskondu zen Zamudioko agaz, Zamudioko torreko agaz, eta orduen haren ondorengoak egin zuten hau armak egiteko. Honen izena, zuzena eta osoa da Olatxu Zubieta. Zubieta ze, hemen zegoen zubie, zen bakarra Elizaldera joateko, Ernikera joateko. Hemetik pasatzen zen bidea, ez orain ezagutzen duguna, hemetik pasatzen zen. Eta horrekin deitzen da Olatxu Zubieta. Zuek inozen zutozo Zubitalde? Bai. Zubitalde da, honek etziak emandako izena da, Zubitalde auzoari. Horrekin deitzen da Zubitalde. Hemetik zen Zubia. Gero egin zuten Zubibarri. Zarra, ezagutzen duguna Zubibarri da. Zubitalde dut zarra. Da gero egin zen hori bestea, oin kotxeak erabiltzen durina. Hori da historia honena. Hau oso importantea zen, ze 16. mendean ez ziren txispa armak egiten ziren alabardak, edo espatak, edo lantzak, edo lakoak. Alabarda lantza altzekoa edo, bueno, handitxoa. Lantza baino handitxoa alabarda behitzen zen. Bueno, egun ematen foto bat ekarriko dut ikusteko nolakoa ziren alabardak. Hori da historia, ez dakit, gero usadak mendiaren, 19. mendiaren azken erantza saldu egin zuen. Erosi zuen Gangoitik, Larrautzu zegoen sekretario bateko, hori da honen historia. Eta orain, hemendeko aspaldiko urteatan, pilo bat urtetan erabili duena, nirekin doa, zanta. Ez zelan funtzionatzen duen, hemen. Dituzlako erremitatik egin. Bai. Bai, horretik etzen da. Arri ez horrezuteko, erremite dio bat. Eta ez dakite arri, ez hor. Hau, egin da, altzeu, honegaz. Arria batzen da arria, arria mentan. Ari, txaron, igual. Birikot
Bai, a ber, baina igual urbildu barik zekero, atxan zauzien oketo zuei ikusiko. Delantxe. Orduan, igual, jarri hemen atxerago, ez urbildu. Ze atxet dauzena, parkatu aizera, tuertantza. A ver. Handi botaten da hartu, A ber, etxur. Nodi botatzen da. Nodi botatzen da. Hemen pixetu, lehenengo, pixetu. Bai. Handik A hartu. ber, nodi botatzen dugu buka. Horraitik, eta jaisten da, zaki, horra. Zulora, a ber, barkatu. A ber, horra, zulotik, eta gero, Gero menik urteten deu. horre zer egiten da horrek. Eio egiten deu. Vale, eta gero irtetzen da hortik. Eta menik urteten duguna. Vale, Ona barrurea. Ona barrure, vale. Bien, horra barrure. Bien, itxon. Elorri ez. A ver. Pausuak ikusten. A ver, itxarre. A ver. Orduen Santi egin dozuna da, ure zabaldu hor, ez da? Horren pasoa. Ui, usine. Bai. Egin da erreze, gora eta mira. A ver. Dauko la Horren